Gaurko bigarrengo platera, nola izan du gaurko bigarrengo platerak? Bueno, gaur prestatuko jau txerriankak. Txerriankak onjoz beteta, Bai? kuia krematxoarekin. Oso ondo, oso ondo. Horren mendazkego osagai modu bat. Osagaiak izango ditut orduan. Txerriankak, hau da oporto, ardo beltza, hemen koinaka pixkat, zalda, gurina, kuia, esnegaina, ondjoa, patata, tipula, baratxuriak eta zena joa. Lehenengo egingo dugu txerriankak jarriko ditugu martxan. Bai, hori da. Eta gero jongo gara prestatzen krema. Bai, demoraen arabera aukeratu duzu, ez da? Bai. Hori da, bai. Lehenengo txerriankak jarriko ditugu gorritzen. Olio pixka botako dugu. Bai, bota. Tope jarriko dut, Bai, oan tope jarriko dugu. Urte guztian zer, eukitzen duzu platera hau neguan? Batez ere negu aldea gehiago. Hori da, bai. Guan sartzen geha neguan, hori da, eta preste gongo. Mendazko txerriankak. Txerriankak normalen etortzen die, gazetute baten die, txerriankak. Gazetuta datozen ez, guk gezatu inberrik jau. Eneko hankabarura, baratxuiak listo daude. Txerriankak gorritzen jarriko diteu. Hori da, bai. Gorritzen. Hori alde batetik. Hori gorritu bitarten, guk hemen ingo deuna da. Kuiatxoa martxan jarri? Kuiatxoa jarriko deu, martxan. Eta ingo deuna da. Ur pixkatekin daula, no? Bai, ur pixka jarriko deu. Kalabaza jarriko deu pixkat. Saldar erabili daikeu, Saldar egor erabiliko deu. Urratuko izut ura. Patata zati atzu boteko ikeu. Hori da, bota ur pixka bat. Naiko, ez da? Bai. Naiko? Zikin bagaixo jarriko jau. Eta berotzen jartzen maiatuk. Momentuz tope baitara, Bai. Ildurri gabe. Hau, gorritzen jarriko dugu. Hoi gorritu, hemen egosten jarriko dugu, gero krematxoa iteko. Osondo, bai. Pizka jaitzingo dugu. Eta hemen ontxo markatuko iteko. Gero txerriankan betegai gisa. Hori da. Ontxok. Ontxoak berak bildutako, zera, ontxoa. Bertati berta, antxen. Asko ez atera bandi, baina, bueno, ale batzuk atera die. Hauan da, garaia bezala altanto, merda, Bai. Egualdien arabera eta hola, egoitzi egile esan da jo ondo etortzen. Egoitzia ez da honena. Aizea eta ez, orduan iskuta duten dira. Ezeltasuna behar da. Hori da, bai. Hori. Bueno, ingo dugu. Zain dingo dugu, Ondo da. Pixka gehiago gorrituko dugu? Bai. Orduan. Zua ondo, pixka jetxi? Ez, ondo, ez da? Pixka jetxi? Bai, pixka jetxi negatu. Pare da punto, Pare bat. Ondo jetxi dut, egin bat egon, Ez ondo. Aizuzuk, zera, ontsuak zeuk biltzen dituzu antxen inguruan, Bai. Badakizu ze lekuta junberdan, hori dana. Baina hortikan kanpo, zera, herri joan ibiltzen zera, arrantzan. Bai, nire afiziotako bat arrantza da. Kainaberak egin den arrantza, gure, bueno, zaldi egin bertan. Herri joan bertan. Bai, zaldi egin bertan erreka poliba daukeu eta amartzen jartu deu. Eta, bueno, erreka hortan, amorrai desente, izaten zan gara baten guain gutxigo dago. Tamalez, gesten nahi da kantidadea. Kantidadea, baina. Baina, dakazun difentzia da, zuk azte barruan juti badakazula, eta orduan bi hiru ongo zaztea muina arreinetan. Azte buruako, jende etortzen daneako. Zutala bilduta. Handuina garrapatu jitu. Arrantzatuta, hori da, bai. Eta pake-pakien oteko lazaitzeko duanean. Hori bai. Lasaitasun handuina da. Azte bukaerak hori du, jende asko jo jai eukitzen dut, ordu amu arrainetanen, bat baino gehiago. Bai. Bueno, hau gorritu zaigu. Bai. Orduan, egingo deuna da, botako dugu koinaka pixkat. Koinaka. Bai. Koinaka botako dugu. Gero bustiko dugu, oposto pixatekin. Primerako aizia, kiak, zuzenean kanpoa bialtzeko. Hori da. Bai? Etxian suerte horiok izkeo, Bai, io ingo dugu zue bain. Piskat rebuzitzen juteko. Hori da, bai. Ardo beltzare bai.
hasieran izan da koñaka, gero oportoa, eta oan ardua beltza. Hori zu bizitan, beste alde batetik. Urteko zetxerua, urteko ardua bota? Bueno, ardua normalen irikita baldin badauke ardua bat, edo... Tokatzen dana, bai, kriantza bat irikita baldin badau. Aprobetxatuko dugu, eta irikita baldin badau kriantza, eateko ona baldin bada, saltxatak ere ona izango da. Ona izango, du dipe, bai. Horrezo zalantzai. Hori da. Orduan hemen dazkio gontxo bale batetik, gaz pixka batako jo. Txerriankak hemen ardotan gozatzen, eta oan beretzeko barazkiak, saltzakin batiteko. Barazkiak, gero honea gehituko dugu goi. Bitarten hori da. Krema prestatzen jongo gea. Hori da, kuia txoan ara. Gurin pixka bota. Esnegan pixka batako jo. Hola xe ondo dago. Hori da, eta esnegaina. Hori da. Esnegaina nik uste nahiko horrela, Bai. Gatza pixka batako jo. Hori da. Bai, gero pixkat, ze ikusten momentu lodiak gelditzen dela gehituko jo, eta azken momentuan esnegaina pixka gehiago. Oso ondo. Hau dana bigundu, eta gero birrindu egingo, Hoxe. Orduan, falta zaigu, hau gorritzea. Bai. Hau gorritzen danen hori gehituko diogu. Eta ia bukatuta da honen, ezurrak handuko dizkigu eta prestatzen. Hori da, honea gehitu eta gero salda gehituko diogu. Baina hemen da benian hankak, ez da txerriankak. Bai. Oso ondo, pausuz, pausu. Nik uste barazkiak eta txerriankak batiteko listo. Bai. Hori da, hortxen. Hortuko dugu. Igual hemen, salda bertan botako dugu. Hemen salda botako dugu, aprobetxatuko dugu. Eta baratxuri txikia bekentzien nahi, zabestu dian baratxuri horiek kendu izkot, Bai, dik uste tonen bere zapori eman diola, eta honena kentzia, Bere lana hindu kasu honetan baratxuriak, hemen dikana horre izango litzeke gusto zerraru ematia. Oso Eta ni bitartian kuia txokrema bukatzeko lagundu ingo izut, bale? Hoxe. Batzutan kuiatxua krema beha bakarrikan ejaten deu, baina kasu honetan osagarri o lagungarri bezala, txerriankai. Hola xen. Patata puriatare ondo tortzen da, baina gu kasu honetan gaur eman dio kuiaren ikutua. Hoxe. Orduan, oain, dena bat inda jarri deu, eta oain utzi behar deu, pixka reduzitzen, Zema, tordu bete... Honaik beharko ditu, ordu terdi 2 ordu. Orduan zu bajo, jarri beharko dugu, Lehenengo indartza bustiko dugu. Saldakin bustiko dugu, Bai. Bildurri gabe. Eta... Lasai. Zutan utziko dugu, Orduan urdu pare batea edo, ja bigunduko zaigu eta jarraituko dugu. Tapatuta o tapatu gabe? Batena prestatzen. Tapatzen badegu, kasiko be, Eta lortuko dugu beroa bertan eukitzea. Bale. Eta bazu honekin, zuk eman azkenengo ikutu eta tapa bat bilatuko eta aukerakua. Oso ondo. Oso ondo, Hau prest daukeu. Kristalesko tapa, apropos, ikusteko nola di joan. Aizu, ondo. Hemen kuia krematxua, bere puntuan. Ontxoak bai. Ontxoak salteatuta. Eta hemen... Txerriankak ere, nik usten dut, itxura hartzen nahi da. Bai. Saltxa jarri dugu. Hori da. Inditugu osoikan atea, eta gero barazkiak aurreratzeko aldean, 2 ordutan hemen ongea zain bitartian, eta inditugu birrindu eta gero txinoti pasa. Eta hoan dakatu saltza fin-fina. Hori da. Urdu noain inber deuna da txerrianko horiek atea behar ditugu hortik kanpoa. Eta ingo ditugu zilarrezko papel baten gainean jarri, eta ezurrak endu. Oso ondo? Lehenengo ezurrak endu, eta gero... Hori da, gero jateko horrexo, lan asko, guretzako zukaldarintzako, baina gero zue jateko ez ezurrik eta ez izar mamila. Eta ditugu kanpoa. Zilarrezko papelak erako zinun, ez da? Nahi, karri ez. Bale, ba. Ez dela, ez dugu platera bukatuko? Hori da. Batzutan bada, astu tolako osaketa ez mutila, eta netik anekarri dut, ez zerretzau, momentuz ez zerretzau falta. Hau utziko dugu, goxo, murrizten jonda dira. Bai, xoa, be, Hola xe. Uste, bostekin nahiko dula. Zilar papel hartuko dugu. Bai, razioka egiten dituzu? Bueno, normalen iken ditugu hiru razio inguruko. Neurrian, bai. Baina gaur kasu honetan, tokatzen zitzaigun raziokoa itea. Raziokoa. Niretzako bakarrika, porratzeko orduan. Eta gero, badazkar laguntzaileak gero platera bukatzen laguntzen didatenak, bai. Gaude bakarrika. Orduan ezurrak entzen. Gaurko bulan pixkat bain. Bai zen, zulontzia? Ez, lasai. Txerriankak eukitzen ditu,
ez ur dexente. Bai. Orduan, batzuk txikixo izaten die, eta kontu zibili behar dugu. Bai, Aldala denak entzasaiatu behar dugu. Bai, azkenen momentuan nola, pixkat eskua sartu, bihatzak, eta azken ikutua. Orduan, fokatuko genduke, hola? Bai. Azuk esan duzuna, eskua. Bai, azkenian, errepasatu, horrela xe. Bai. Hola, haundinak ondo ikusten die. Badakiu txerriankak guztioitz eskizuela gustatzen, hori badakiu. Bai. Baina, guke, tartien olako platerak egiten, erakutsi egin behar deu, eta hori guztia. Izen ona ez dauke igual, ez da txerriankak, baina... Baina txerriak imagina gauza gustatzen eskiu, Bai, eta larri bini txerri dauken gauza goxonetako, ez da? Ez esaten duen txerri belarriak eta muturrak eta anak, eta anakola, baina gio behin kazuelan preparatu ezkeo, hor gio gustatu behar dena da askotan gelatinan sensazio jori. Hoxe. Dauke, aragia dauke gelatina, eta horrek oso zapore hona ematen dio. Orduan, oain ingo deuna da, ontxoa jarriko ezkeu. Ontxoa jarriko ezkeu. Habek azken finean badakizu, leheno nola oliotan salteatu ditugu, eta listo. Garbi. Berak bildutako ontxoa. Ontxoa jarriko ezkeu tarten. Eta, falta zaiguna da biltzea. Leku bakoitza badu bere bentzaka, eta bildu ingo degula, forma emango diogu. Eta nola gelatina dauken, sartuko dugu oztutzea frigorifikon, eta ingo zaigu, oztu eta gogortu ingo zaigu. Eta gogortu zaigu, konservatzeko lehondo gelitzen zaigu. Bai, neuk sartuko izut. Hau, sartuko ozkailun. Ozkailuan, izozkailuan ez. Ozkailuan eko. Eta gero, ordu bat edo bi pasatzen danen, ja preste eukiko dugu, bere gorputz hartuko gulako. Zitu ondorko naiz. Banator, neko. Oso ondo. Atea dut, eta listo. Ja, azken txampan sartzen geha. Hori da. Ja, gorputza hartu digu, eta falta zaiguna da moztea. Moztuko dugu, eta zartaitxo baten gorritu ingo dugu. Gorritu ingo dugu. Gorritu ingo dugu. Oso ondo, bai. Orduan, olio pixka jarriko dugu. Izu hau erabili, ala... Orduan, ikusten duzu ja gorputza hartu dela, gelatina gogortu inda. Hori da, bai. Eta, guain, honekin nahi degun forma erabiliko dugu. Zati pare bat jarriko dugu. Bi puntak kendu. Hau zilarrak egin dut, baina egin lehik... Bai, fila plastikozkoak egin dut. Beste material bat erabili lehik, Bira, ez... Nola gelitzen dan. Bai. Eta gero hemen gorritu bi alderritatik buelta eta buelta eman. Ontxoa ikuste duzu, nola gelitzen zaion, sartutakoa. Zondo. Eta... gorritu ingo dugu. Hori da. Berriz ere, hankan forma eman diogu. Bai, hori da. Hau gorritzen zaigunen, platera aurkeztuko dugu. Oso ondo, platera aukeratu duzu eta ondo, ez da? Honela jartzeko, eta filetxoa eta saltza eta listo. Platera martxa honian. Bai, honek aserako prozesuan dauke lanik gehiena. Txerrianka gehosi, txerrianka bere puntun jarri, saltza... Eta gauten bora, kasu honetan bi ordu euki deula hanka egozten. Baina, bueno, hori da. Pazientziakin hartu. Hor, minutu pare bat enean ikuste hau, ingo zaigula. Zu fuerte girezteu jarriko, interesatzen zaigu, barrua egitea. Oso ondo. Baina razilloko bizatik jartzen dituzu normalian, ez da? Bai, hau pixkat astuna da, txerriankak eta hola... Bai, saltxa da marki, saltxa horrek ere... Bai, indarra badu eta... konzentrazio desente dauke, eta hori, bueno... Bizatekin ondo. Bai, nik usten dut... Hombre, aurretik antzejan dan arabera, baina, bueno... Bai. Hori da. Urratuko isut, Bai. Hola, tak... Elkarlanean. Bai. Hau da, jarriko ditu. Oso ondo. Edazki. Utzi. Hala. Gure bizia jarriko dugu, Bai. Marra batzuk egingo dituzu. Jarriko jot, hemen aurren alde baten hola. Bai. Eta beste baten bai, pixte bizia. Hori da. Eta gara, bueno. Hola, bai. Hori. Hau garbitzuk asmoan akar, baina nola hola induzun, bale, ez dut ikutu ere ingo. Ja, indeu, dibujoa. Bai, hori da. Saltxa botako dugu bainetik. Oso, no?
Ze koloreala, ze brillo eman diozun, Bai, eman, zaiatu eta gero gaina hartu. Hoi da. Hemen jarriko dugu erromero zatitxo bat. Loretan. Bai. Zerrakazu, etxe inguruan antxen? Bai, etxe ingurun landare batzuk eta... Osondo. Mendian bizitzia duen, erreztasunetako bat. Hoi da. Gure xefaren azken ukitua. Txerriankak oliotan gorritu. Barazkiak zatitu eta gainera bota. Koinaka ardo beltza eta oportorekin busti. Zalda gehitu. Kuia eta patata egozi. Gurina eta esnegaina gehitu eta dena birrindu. Ontxoa zatitu eta salteatu. Txerriankari ezurrak kendu. Txerrianken mamia eta ontxoekin zilarrezko paper batean ipini. Txerriankak zilarrezko paperetikan atera. Bi zatitan moztu eta bi saltzak ipini. Kuia saltza eta bere saltza. Gogoratu guztioi dastatu baino lehen non gabiltzan eta gabiltza Goierrin, antxen Aralarren, Alarraren behian, Txindokin inguruan eta Lazkao etxe jatetxean. Bera Eneko Azurmendi bertako zemea eta sukaldaria. Banoa dastatzera. Gustatzen zaizun? Baini. Danetik gustatzen zaten da. Gaine ezurri gabe eta horrela arraxia jateko orduan. Bi saltzakin honela nastu eta barroa.